Xubira da nire hizkuntza. Zortzigarrena. Ez da hizkuntza, da aberria. Eta aberria, aberria hitza, hau da aberria hitza. Eta, bueno, ezak nola hauzkatzen den, baina erran nahi du aitaren herria. Normalki, bertze hizkuntza horietan da amarena, eta kasu beraz, aitarena. Eta adibidez, gaur kasuarrendako da aita hizkuntzaren eguna. Kasua da nire aiterria, 9:10. Ni kasuarra naiz, 9, bai? Eta, bai, agur edo gero arte. Gero arte. Urrengoko ahozkatzen eta bihar erko dute bideo hau Kasubiarren elkarteko Facebooken ditzen da Kasevsko ietnota hau da Kasubiarren elkartea eta Facebooketik eta aktibo dire, eta erranduten bihar zintzirikatuko dutela Eriken bideoa guztu. Eta martxoan 17 korrika ospatuko dute Kasubiarrek, horren ezagutzen dituzuela adi eta ikusiko dituzue bideoak eta... Nira hau nozatzen. Oso ondo da, txalo bero bat, nahi alenetako. Bueno, horren burtan ningo dugu aurkezpen berdina eta Erik ere ekarriko dugu. Eta ja gogoarekin genitu gara ezagutzeko eta... Etorriko da. Baina benetan eskerrik asko Maialeni, Maialen sobrino Garabideko teknikaria ekintzailea da eta Garabide, gaur esan ez duan arren, munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedrarekin batera, Itzaina Mintzaren laguntzaileak ere badira, bi erakunde horiek, bi elkarte hauek. Eta orduan eskerrik asko baita Garabideri ere Itzaina Mintzo sustengatzeagatik. Hurrengo hitzordua, martxoaren 21 dugu, Kokamera hizkuntza izango da. Kokamera hizkuntza, Amazonasen dagoen hizkuntza txiki bat da, 300 hiztun ditu. Eta izugarrizko suertea dugu, 300 horietatik batek euskaraz dakilako. Eta basauri bizi da, orduan ez da oso urrutik joan beharko Itzaina Mintzo egiteko. Orduan eskerrik asko honetan gaur etortzeagatik eta nahi baduzue martxoaren 21 arte eta berriro eskerrik asko Maialenik gaurko lan itxela.